Bueno, gabonak eta jateko, Jesus, gabonak dite bai. Hauxe besto egitzen da, orduan. Goinez da ilusiñoi, bai orduan guk ilusiño egiten genuen. Ilusiñoi, gabonak, bueno. Batetik, danok batu. Kanta eta, pozik artetan den, Baina, egiten genuen ilusiño ebe, jateko bai. Jateko ilusiño joan aldin. Turroi bion gozin tableta bat gogorra eta bat bione danontzako, baina. Gabonetako eta posaitzero ginen da gana ardaua, irateko. Posaitzela gukik genuen, gabonetako. Etxetxo txiki honetan jotzen detatia, iriki alba dezu amandren erea, atez, atez, zure bilan nabili, atez, atez, zure bilan nabili. Guiten ginen gabonetakoa, zelan da? Abendua kantetan. Bai, beti, abendu beti, kantada be. Horia orain kantatu zegu, Jesuse jaiotzia, Maria y Jose, Jesus Maria y Jose. Estrofa asko ego da. Bederatzi gabotzetan, gatozuekana. Emoten dozun limosnatxo hartu gogu poltzetan. Hori kantaten dabe, da bederatzi gunetan gabaz ebiltzen die. Da Maria Jesepe bai. Maria Jesepe izen zien Gerniken betikoak, beti. Hau izaten zen jenti obreruek. Da azte ziren lauretan. Da zortzietan bierrera. Da bederatzi egun. Kuadrilitxue, antxiniko gizonak, da kanteu, bederatzi egun Maria Jesesek, da gero harrekaz diruekaz etxe ben banketa. Azkenen nintxe ben. Bederatzi gau tristetan, ibili gara hotzetan, bederatzi gau tristetan, ibili gara hotzetan, limosnatxe bete moten bozu, sartungo gule boltzera, dabar zerrenen, dabar belenen, jaio da Jesu Nazaren. Hemen, egun berezia, pixkat izaten zen, olentzero, eguarri bezpera, oita labian, ateatzen ginen. Gu lau zenide joaten ginen, basarri biltzen ginen, koplaka besten. Nio gexuzen eskia zate gizua. Horretara goizian, sako zuri bat hartzek, lehelo agerri zea zatuan. Almua da burukuen zea bulte eman, da koapiloa hoen, da ura hartu eta txez eskian, nio gexu eskian. Guk herri guztia korritze gintun. Herri guztiko itxeita, daneta. Sako, bizkarrian hartu sako eta neka-nekain deitxea. Eta gero zatean, jaiotzakit, jaiotza txiki barakit, lau gitxe jere segere, lau, bosto, zei, zazpizaleke, kantuan. Itxietan da, tabernetan da, erreko kalian da. Kajatxoaten belenak epini, da han epini nazimentue, kartoizko nazimentutxo bat. Aura kajatxo hura hartu eta atetan kantatzen. Eta hainbeste etxe pasatzen gizten da santu gero egin denak, eta etxe aliatzeko, beste etxe eta aliatzeko, aika ondo jartzen, aika mere ibiltzen gizten. Hemen lengoz bat agendun, Miguel, kaseta preparatzen zizikuna, etxe kantatzen ibiltzeko, eta santuak eta pegamentuak inpiatu eta haren itxiale jomiazate gendun. Entzaioak egitea gabonetan kantatzeko, borgu medanak arteete gendun da. Ematen zituzten, intxaurro batzuk, bestiak eta gaztainak, ematen zizkiuten, baina diru ematen zutenian, Jesus, Maria eta Jose, Kapitan General. Eta naranjak eta txaurrak, pikuak, urrak, mandarinak. Zaharrak, intxaurrak, orduan basarri danetan zegoen zera. Batean batzu dirua be bai. Baina zaharrak eta intxaurrak eta urrak eta horrek. Eta geho uste zaharretan kantari tortetzian, kantatzen soinu bat, hori elusio egiten zuen. Behandu bat tortetzian, goiziko iruetan igual. Eta, benga motelan, nahikoa zuen, segi. Nahi jazan egoatzen naiz, limosna man, eta segi. Eta go bere txoatzen ura egiten soinu ure.
Gabon gabian oitzutzen dugu, guztiok apariona. Bixiguleaz bakailau saltza, baikotza berak aldabena. Gabon gabian oixa hastu zanean, koskorra ebai etxoten. Da trapuzuri baten batu itxeben. Atiaren egin, da, gabon egunien, ogitzen azitzerie koskorra. Da agorde. Agorde. Da esate ben, da beti entzun dugu, urte betien egon da, ahogize ez dala galtzen. Ez txakola morik etzen. Esan lizundu betzan ditena, urren urterako. Izena zatutzen gure aitek eta ari ogisei, ogi saluta hue. Ogi saluta due, txakurrek amorrutun txakota honentarako gordete bena lehenengo zatete. Hori da txakurra morratu eren dako izeten da, generali. Da urrengo gabonetan area Sofia itxesan. Areaz koskorraz. Edo sagarra gardauten negozi, edo eta antxe sartzen zana, eta bigundu itxesan. Da gero, zatitxuena dano jate genduen. Moten zuen amak apurbet, aixe, bai umia mututu eskeixen esate ben. Mututu ez da itxen? Mututu eskeixen. Afaixa gabonetako izetezan, asak. Bakaiaua, konpotia eta turroia. Gurien akortan naze guztien jakin asie. Asie zala, oituri, ez dakizu. Horre joa zizitezan, generaleko aurretik. Kloriflora edo olako zean bat. Kloriflora bexamelakin da. Gabonetako jatu, koniflora eta karakolak. Karakola beti ote esan dizen. Hori falta beri karakolak. Karakolen da bedanok gusalik negarre bai guztiok. Arraiare bai bakailua xaltza alpilpil da, piparrakin da. Orduan bixigu bare jatzen zen, Bixuare eta txitxarrua eta denetatik oan baino gehiago. Batzutan bixigu izaten zen, oain bezin garestia etzan orduan. Mak bixigu beti gertaban, gabonetan. Da txitxarrue hauen tirau, hon txitxarrue karu idau. Gabonetan behakortan az, bezugu bari txitxarrue, parrilan erretan gendun bekozu eta, elegante, txitxarru, bezugu moruen. Ordu generalmente destakatu izaten zen olua. Olua. Gixatuta gura manak edarrazki asko jartzen zuen. Jesus. Da gero olesko herri ere bai, etxeko olesko denak, Hastien da etzan jaten oleskoik eta gauzikan, eta orduan izatez jate ginen gabonetan. Oleskoa, jo, txuleta baino estimatua zan. Gabonak en general, kapoi hilde zan, etxien azikuek. Eta esango zen, kapoi zaren bat, olio zaren bat, hiltazea da jarria bino, extraordinarioa bintzat. Guk baserritarro, bilotxa edo... Inoz hartxoa bebai, etxineko hilde hartxoa bezan du gabonetan beti diferente zuek izan. Hartxue hiltxe banaitek eutze, da gabonetarako. Ardin bat hila buskantzak eta hola utxiak. Intxosoltzia, intxosoltzia. Intxosoltzia. Eta zera, konpota. Horrepeti. Zera, konpotige, magarri zen konpotige. Konpotea eta gero gainen turroia, gabonetan mentzat turroia. Turroia bai, turroia bastante. Postira turroiak, hori falta barik. Zatitxu bara, benipen turroia. Turro gorra, bai. Gure amak flanak egiten zituzen etxien. Da gero flan iten zuna gu kontentu, Jesus. Da gero arrozkoletxe. Oire bai, bai. Zaten zen amatzen gozu, ganetik, arrozkoletxe. Eta gero, arrozkon letxe. Noizaten zen arrozkon letxe. Urtezarretan eta egoarritan. Hala zertxuek, natibitiat egunien, gabon gabien, da natibitiat egunien, horrek urte barri egun eta gabon zar da. Horrek aparteko txuek. Erregen kimeletain, bostin txerde, zei gaztain, aplazillo sardune, hiru erregen egune, hiru errege bialdu gaitu, limonatxu baten eske.
Errege honien, bai, zapata jarri eta ite ginen, ze ginen. Bati naranja ekarri zina eta bestiai oinetako ekarri zina eta bestiai goxokik eta konpitiek eta ez da gizer da. Tonteri batzuk, izatez, baina zapata hartzeko luzi joi bai. Eta beti erregietan, gehien bat, behar zenun zerbait, edo jantziren bat, edo jostailuren bat etartekare bai, ez, baina. Bizkotxuak, luxia pare bat, eta naranjat jarrita, jarri, oiean gendentokin, erregiek. Eta guztua, huazan. Eta hemen supazterrean sartzen genituen zapatak, eta guretzat harrigarria zen eta liranja bat ikustea. Ego berriz ikusten lehen etzen hemengo frutua hori, eta guretzat zen hori beste mundu batatik etoritako frutua. Erregitan zeku beti, zehozen esperantzan da beti pikomelon beteo. Kamelon bat da, holago erregiz eta zinguri. Erregietan da, iko pasageta, intxurregeta, galtzaparra bat ezertzen zanien, gloria bendita. Mandaina txamatzuk edo, pikuek edo, zerbaitzuk beti izaten zen, da guztua. Erregun alio eta mandaina bat eta bi maazpasa, eta jazta. Eskolako gauzan batzuk eta ekartzen zizkiguten, hori oharkatzan batzuk edo margoak. Jesus aurre xokoletezkoa, bere xapaten barnean, eta gero bizpeiru eta kriondukular, agixo, kolorezka zerak, lapitza horitek, eta gero liburu bat edo beste, eta gu konten ginen. Jesus aurrek herri betien. Beraz, ezin duten erregeik edo olentzeroik edo etzen olentzeroik? No. Olentzero Jesus aurra zen. Kapritxosko gauzatxo matero, gailetatxo matero, txokolate tableta matero. Bueno, gauza honik etzi horiek, ez baino, guztua, turroi puska, mazapanak izatzen ziren odon. Hora kajatik egiten da mazapanak eta... Bai, mazapana barrenean zubien formako mazapana. Orduan gozuzko zubiek eta oten ziren da, harreko kajako gozuzko zubiek eta. Kaltzetinak, zapatila itakoa, paineluak, eta gero beste goxokiatzuk, eta okizatek ginen erregietan. Baina nik izan betek ikusten nauen moñekia, porque oso moñeka zale izen eitzen da. Niak hortan naz, zaizen bat urtukun nazan, olako zo muñekatxo bat da, orduan denporan, muñeki be gauzan du izan. Erregalua zen. Txikila balin bazan ere, eta orduan nola, ez da hain bezala, ez dezu zerekin konparatu. Eta orduan, edozin gauza hona zen. Artxai, guri txuribi, Anton eta Peru, Belengo postaldera, etorri zaizkigu. Sartu dira barrena, Manueltxo gana, eskaintzen diote Arkumetxo bana. Bateria kumila, besteri ardila, onlo konpontzen dira Jose eta Maria, Jose eta Maria.